Gernika Euskal Herrian, Euskal Herria Gernikan. 2017ko apirilaren 26an, 80 urte beteko dira Gernikako bombardaketa burutu zutenetik. Geroztik, Gernika da, nazioartean eta mundu mailan Euskal Herria ezagun bihurtu duen sinbolo nagusia. Gernika da, egun, Euskal Lurralde guztietako Euskal Herritarrok maila beretsuan gureganatzen dugun sinbolo partekatu bakanetarikoa. Egun, Gernikaren esan nahi simbolikoa oso egokia da bizi dugun une historikoa azaltzeko, eta Euskal Herri osoari begien aurrean ispilua jartzeko. Euskal Herriaren historiari aspaldiko garaietatik lotua, askatasunaren eta nortasunaren marka, txikizioaren eta suntsipenaren simboloa, berau gainditu eta Euskal Herria berpizkundearen bidean kokatzen duena. Gernikaz gain hainbat herri, auzo eta baserri txikitu zituzten. Gernikak hartu zuen ordea, munduaren aurrean indarra, suntsiketaren gainean gezur erraldoia fabrikatu eta edatu zutelako frankistek munduan. Bombardaketaren egia historikoa argitzea oraindik burutu gabe dugu, eta Frankoren gobernuaren ardura zuzena argitu behar da. Gero, frankismotik aurpegi aldaketaz, baina egitura beraz gaur arte luzatu den estatua salatzeko. Ezaguna da Estatu Espainolak bakearen irakurketa makurra inposatu duela azken urteotan. Izan ere, bakearen hiria bataiatu zuten Gernika, honen simbologia beraien interesen aldera makurtuz. Orain, aldiz, bakearen esaneia bere onera ekartzeko aukera dugu. Estatuak suntsitu nahi izan duen guztia indarrean jarri eta bombardaketaren eta ondoren errepresio eta ukazio guztia irauliz. Askatasunean, konponbidean eta herritarron erabaki libre eta demokratikoan oinarritzen den bakea lortu Euskal Herrian. Eta herri zahar honi etorkizun oparoa jorratzeko bidean urteurren honetan baita eta Euskal Herriko foro sozialarekin elkarlanean bizikidetza eta memoriaren alorretan sakontzeko ariketa egingo dugu. Biktima guztien sufrikarioak aitortzen ez diren gaizki itxitako gatazka politiko baten maltzurkeria bizi izan dugu eta bizitzen ari gara. Gernikan gertatutakoak gatazka bat gainditzeko, kasuko 1936ko fasisten altxamendua eta honek eragindako ondorio lazgarriak, gatazka horren baitan suertaturiko sofrikario eta biktima guztion aitortza ezinbestekoa dela erakutsi digu. Honen aurrean gatazka politikoan erabateko konponbidearen ildoari eusteko konpromisoari eusten diogu. Egia eta memoria etorkizuneko bizikidetzarako oinarri izanik. Gernika gerraren biktima izan zen. Egun, badira esker eskuin munduan zehar hamarnaka herrialde egoera berean. Badira interes politiko eta ekonomiko maltzurrek heriotzera kondenatutako mila eta milaka pertsona. Orduko Gernikak errefuxiatuak eragin zituen. Gaurko Gernikak ateak eta bihotzak irekitzen dizkie egungo errefuxiatuei. Gernikako txoriak bere galak zabaltzen ditu guzti hoiek babestu nahiean. 80 urte igaro direnean suntsitu nahi zuen herri hau zutik dirau eta bertako herritarren borondatea, hitza eta erabakia muga bakarra izanik, guk geuk inolako kanpoko eskuhartzerik gabe geure etorkizuna marrasteari eta geure nazioa antolatzeari ekingo diogu. Dagoeneko hainbat herritan erabaki dugu eta erabakiko dugu, azkenean denak erabaki ahal izateko. 80. urteurrenaren harira Gernika batzordeak honako aldarriak gaurkotu eta berrindartzen ditu. Bat, ikerketa historikoa garatzea, horretarako artxibo zibil eta militarrak Espainiarrak ikerkuntzarako irekiz. Bi, egungo gobernu Espainiarrak zuzentzea bere garaian gobernu Espainiar batek zabaldu zuen agiri larria, Euskal Gudariek eta Errepublikaren aldeko soldaduek Gernika erre zutela esanez. Hiru, Guernica kuadroa Gernikara ekartzea. Bombardaketaren ardurak eta erantzunkizunak behingoz argitu, justizia eta erreparazioa ekartzea. Eta bost, Gernika Euskal Herriko kulturaren, bakearen eta askatasunaren hiri bihurtu, eta artea, sormena, euskal hizkuntza, elkarbizitza, berdintasuna eta zuzenbidea bermatuko dituen herria eraikitzea. Gernikako txoriak deialdi zabala egiten die Euskal Herri osoko herritarrei bombardaketaren 80. urteurrenaren harira antolatutako ekimenetan parte har dezaten eta bereziki apirilaren 16an ospatuko den aberri eguna eta apirilaren 26an bombardaketaren urteurrenaren egunean Gernikara hurbildu daitezen.